Zango da bai mamia, gaurko honetan ere, batipat txandak aurrera doazen neurrian. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Bueno, ze kontatzen duzu eguraldi bikaina, pasada Espainiako txapelketa, Zierbenaren garaipen handiarekin, eta orain berriz ere buru-belarri ligetan, bai emakumeetan, San Juan hor dugu goi-goian, matematikoki gaur bertan izan daiteke txapeldun, ez da erresa baina izan daiteke, eta gizonezkoena, hortxe dugu, pilpilean, azken estropaden ostean, bi planteamentu behar bada batzuk, egun zehatz batzutan bandera bila, eta lidera noski Urdaibai, duen postu hori sendotzera, ez? Hori da, arratsaldeon ongi bideratua dauka, Urdaibai liga, Hondarribiarek bigarren lekua ere bai, Zierbenak hirugarrena ere bideratu baina erabaki gabe oraindik, eta, talde guztiek horiek, liga nahi badute, egun hauetan guztietan, naiz eta aurrera begira egon, Zarautz, Donosti eta badakigu, ordurako entrenamentu espezifikoak egiten ari direla, egun hauetan egin beharra daukate. Bigarren txandakoak bai, behar bada argi eta garbi izate baterako Ondarroak aste honetan izan digun bezala, erabat Donostiari begira eta beheko burrukak gaur hile edo bizikoa, ez dakit, boxeo konbate bat dalit, izate baterako San Juan eta Tiraen artean, gaur beste ekinaldi, erabat funtsezkoa. Marea ipatu duzu, urteko bigarren marearik handienak. Asteburu honetan, iraileko San Miguel ligakoak eta San Miguel daten ingurukoak eta gero, eta horrek esan nahi du, ura 5 eta 20 berak hasi da, eta gaur korronteak erabateko garrantzia eta eragina izango duela. 106ko koefizientea, altuenetarikoa. Altuenetarikoa, izeak eta ez dirudi, halako mugimendurik ekarriko duenik, baina hor mugituko da, eta ikusten ez dugun aldagai horrek gaur ere zeresan handia eta handia emango dugu. Oso ondo, ea zer dioen Sara Gandara lankideak, Sara beti bezala protagonistekin izan dugu, lehen eta batzuk gainera, tentsio handiko eguna bizitzera etorri dira, asko dutelako jokoan, beste batzuk posik, azken asteburuan lorturiko garaipen handiaren ostean, eta bar, Sara, arratsaldeon, zer diozu, nola aurkitu dituzu protagonistaka? Arratsaldeon, Mikel, Ibon, ikusentzule. Egia esan, Espainiako txapelketa jokatu ostean, gogotsu aurkitu ditut arraunlari guztiak, lehiari berriz ere ekiteko. Bigarren urtez, segidan hartuko du Ondarroak, atzean daukadan herri zoragarri honek goi mailako estropada bat, eta dagoeneko degna dago prest beste ekitaldi zoragarri bati hasiera emateko. Gaur adi ere izango gara, astilleron zer gertatuko den, izan ere arratsaldeko 4:00 aurrera KAE Bat ligako estropada puntuagarri bat dago jokoan, eta zer esanik ez, bigarren itzuli honetan sartu garela, gogotsu daudela arraunlariak, baina batzuk ere esan digutenez, irailari begira ikusiko dugu aurretik dauzkagun estropada hauek nola joango diren, baina edonola ere, eta gero entzungo dugun bezala, Iñaki Errastik esan digu gaur estropada eremu honetan gogotik aritu beharko direla arraunlariak, izan ere oso estropada eremu exigentea da, Mikel. Protagonistekin hitz egingo dugu estropadan zehar, eta bukaeran uretara ere joango gara, protagonisten hitzak bertatik bertara biltzera, uretan dagoeneko dena prest, neskak jada, hasiera emateko euren estropada puntuagarriari, Euskotrenak ligako 11. estropada puntuagarriari, zeuek ondo aipatu bezala San Juanek gaur bertan lortu dezake liga irabaztea, horretarako 2 puntuko aldea atera behar dio Orio bigarrenari, eta jendea ere, zai, estropada noiz hasiko, Mikel. Ederki Sara, aipatu egin duzu KAE ligakoa, labetik ateratako datuak, orantxe, berriak, eta Astillerok irabazi du, etxeko bandera, herriko bandera, bigarren Lekitxarra izan da, 3. Zarautz eta zelkapenean, Astillero eta Lekitxarra errenta handia hartuta ditugu, jadanik playoffari begira, 3. Lekeiti hori 14 puntu Astillerok eta 10 Lekeitiok 3. Deusturi. Beraz, tarteak hor daude, eta guazen orain emakumeen lehiarekin, eta hause estropaderemuak dakarkiguna, olatuei begira, metro erdi pasatxo, eta haizeari dagokionez momentu honetan hutsaren urrengoa, prebizioa, pixka bat handixeagoa 10 kilometroko abiadura izango duela orduko edo, hori da aldez aurretik genuen prebizioa, badakizue demoraldi honetan hori neurtzeko, buia berezia dugula, anteia buia, eta horrek emango dizkigu estropadan zehar une oro datuak, eta zailkapena aipatu behar dugu, San Juanek 40 puntu ditu Euskotren ligaren zailkapenean, Oriok 30, 10 jardunaldi, errez esaten da, baina garaipenak bata bestearen atzetik lortu ditu,
orain artean San Juanek, 14 bandera dira guztira, eta badakizue falta zaizkiguna 4 bakarri direla. Eta errenta izugarria dute. Erabaki horra izan daiteke bai, eta matematikoki, gaur 10 puntu, 12 puntuko errentarekin joango balitz, urrengo 3 estropadetara 3 falta direlarik, 3etan deskalifikatua izan da ere, bandera kopurua aldeko duenez, txapeldun litzateke, baina guazen pausuz pausu, guazen poliki-poliki, ez dugu gauza arrarori nahi duguna da honentsuenak uretan nagusitzea. Eta gero, Orio bigarren bai, baina play-offa saiesteko Donostia Raun Lagunak 17 puntu, Hondarribiak 13, errenta bada Donostiaren aldekoa, baina oraindik 4 estropada falta dira Ibon. Eta segi beharra daukate, besteak beste, Hondarribiak aurten Euskotren Liga honetan erakutsi duelako, zenbait egunetan, arraun adina ibili dela, edo gehiago. Bueno, epaileak hortxe ditugu, bandera txuria ere lehorretik erakutsi dute, Erne, emakumeak hastear dira! Bai! Ona, eta izerik ezia, Izek utxaren urrena bakarrik. Bai, une honetan, 2-3 kilometro, ipar haizearen abiadura horixe da. Bueno, hasi da Jaun Andreok, txanda, San Juan branka aurretik sartuta eta segundo bateko atzerapenarekin besteak, Orio ere orain San Juanen parera etorri da. Eta horrela ditugu gauzak gogoratu, emakumeentzat hauxe dugula, Ondarroako bandera, Zikautxo saria historia handiko bandera, maila ezberdinetan gizonezkoen leian, orain artean 33 jokatu dira, baina hemen gore mailan emakumeentzat hauxe dugu lehenengo. Bueno, Ibon, segundutxo bat, San Juanek hori eta momentuz Hondarribiak branka aurretik sartu du, Donostia Arraun Lagunaken aurretik. Irteera ona, San Juan Darna hori ez da harritzekoa, orten hasieratik ari direlako, diferentzia markatzen, eta Orio lehenbiziko kaletik, ipar-mendebaldeko giroa denean, horra Orio, hemen babes pixka bat egiten du, honek aimutur honek, gaur olako baldintzak ez daude. Orioren inguruan, Santi aldaketa desente egiten ari da urte osoan zehar, Santi Zabaleta entrenatzaileak gaur Olasagaztia aurrean esate baterako, Olatzagirre Gabiria laugarrengoan eta hanketik, Arriola eta Amaia Uranga. Nadeta Agirre eta 18 estropalarirekin ari da, Santi Zabaleta lanean aurten. Eta berriz ere, Orio lehiarako dagoela azaltzen, segundu bat bi, GPSak markatzen duen diferentzia. San Juan aurretik indartxu. Eta bigarren kaletik Hondarribia lanean, eta Kortesek, Estibaliz Gezala patroi lanetan, bataz besteko adina gogoratu, 24 urtekoa, Borobiltxo horren barne, eta hemen eskifaia Ibon. Hori da, 8 aldaketa baditu, pentsa horten lehenbiziko urkia Euskotren Liga honetan, 13 hauetaz gain, ordezkotostan 8 arraunlari, eta aipatuko nuke Kortes entrenatzaileak hala ere, kuadrilla finko samarra duela, eta aleka egiten dituela, bat binaka aldaketak. Asko du jokoan. Hori da. Playoff hori saiestea dute helburua eta matematikoki aukera ikusten duen bitartean noski hor lehiarako. Bueno, hemen Donostia Arraun Lagunak, Lugainen traineruarekin, Iriarte prestatzaile, patroilanetan Andrea Astudillo, orain Donostia Arraun Lagunak eta Hondarribiren artean segundutxo bat Hondarribiako berdeen alde. Hori da, eta esan dezagun Arraun Lagunaken inguruan, pentsa, 14kotik 10 arraunlarik estropadak guztiak jokatu dituztela, Baborrean, hanketik dabilen Jone Urbitak ez beste guztiak, eta Estriborrean, Naiara Martin eta Nagore Klaramonte, gainerakoak estropadak guztiak jokatu dituzten emakumeak. Hemen San Juan Darrak, Batelerak, Nerea Perez patroilanetan, ia beti bezala, Izarro Lestaio ere izan dugu, baina titulartzat argi dago zein hartzen duen Anartz Gereño prestatzaileak, eta behar bada ipagarria gaur ere Ane Pescador ez dela ontzi barruan, Ibon? Bai, azken urteetan hor punta-puntan beti hanketik ibili da, Pescador aurten badakigu, gerriko bi batzukin da gerriko kontu batzukin ibili dela, eta hor Anartzek bilatu du, horre formula, iruditan Laura Goldara zena Estriborranketik, eta gaur ere Andrea Ubina 5. tostatik 4. gora ekarrita, eta Baborra, hor sare lizaz ikusten dugu aurretik, eta ohiko Baborra. Hemen dira
Arroxak, ligako erreginak eta Josune Uarteren hitzak ere ekarri nahi ditugu orain pantailetara. Bera ababorretik lanean ari da, kontrankekoa duzue, eta Sara Gandarak hitz egin du San Juango arraunlariarekin estropada ataria. Pozik lortutako emaitzekin orain arte, baina egia esan oraindik ez dugu asko pentsatu liga oso eskura dakagula. Estropadaz estropada guaz, eta orain ondarrun daukagu burua. Ondo, pixka bat indarrak rekuperatzeko aprobetxatu deu, uztailan estropada pila bat euki diteu, eta abuztu hasiera lasaiagoa izan da, eta indarrak hartzeko aprobetxatu deu batez ere. Noski. Liga hasieran hau bola izango zala esango baligute, sinatuko genuke seguro. Baina, orain hasi genuen bezala bukatu behar dugu liga, eta lortzen dugun. Oso polita doa, San Juan eta Orio eta San Juanen arteko lehia alde batetik, eta atzean Arraun Lagunak eta Hondarribiaren arteko. Hondarribi aurretik ibili da, orain Donostiarrek branka aurretik sartu dute, eta luzea Zoragarria doa. Oso orekatua, Ibon. Horri guzen da itxaso oso ona, baina sartzen den olatua aste hontan, Iñaki Erraztik, Euskal Telebistari izan da bezala, zeharka edo hor kanpoko aldean pixkat, Amura Babor inguru hortatik nola sartzen den. Horrek ikusi ditugu, Orioko aurrekalaren inguruan, ursiprestin batzuk, horiek, zehar olatu horrenak dira. Begira, badirudi Oriok tostar emateko errenta baduela, maniobra egiten hasi dira, ea lan erditan. Orio, 5 eta 29, orain San Juan, 14 bien artean. Orio aurretik ateratzen, segundo bat. Arraun Lagunak eta Hondarribia orain laugarren, ematen du hortartea finkatu dela, Erne Banderaren leian, Oriok orain San Juani, 11 bat, 3 segundo eder, hori da GPS-a markatzen digun datoa, eta Arraun Lagunak 6ra. Orain artean hori ikusi dugu lehiakor eta burrukalari, gogoan dut adibidez etxeko estropada, hori jon bertan, eta San Juan gai izan zen azken luze horretan egoerari buelta emateko, lehen kaleetik orduan, ea gau. 3 segundo horretik, ea nola kudeatzen duen, eta estropada ere honetan teoriak, itxasoan gaude, eta teorioa akarri da, itxasoan misterioz beteta dago. Hemen, adituek diotenaren arabera, korronteak lehenbiziko kalea gehiago erazaten du. Bera doanean beraz, teoriaren arabera, lehenbiziko, batez ere lehenengo kaleak, bigarrengo kaleak, korronte alde izango du. Gero, kontra gehiago egingo dio. 3 segunduko diferentzia, Hondarribia erori eginda, 15 segundura da, eta Arraun Lagunak alderantziz, atzetik aurrerako estropada egiten ari da. Gatozen txandako protagonistekin hitz egitera, eta lehen da bizikoan Asusperregi Hondarribia, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Beno, kontaidazu nola pasatu dituzuen bi aste hauek? Hortxe, ondo entrenatzen, eta gaur hemen gaude ez, 10 segundura oraintxe, eta lagorren postuan momentuz, segundua galditu dugu. Zer espero dugu Hondarribitik azken lau estropada hauetan, Ana? Estropada kalik eta hoberen egitea ez, oraindik aukenduta 3 geratzen die, eta bihar gere bai Hondarribin, eta ilusioakin gaude, ea nola ateratzen diren. Ea ondo ateratzen zaizkizuen, eskerrik asko, sorteon. Mila esker. Oso estua izango da gaurkoa Orio eta San Juanen artean. Ematen du San Juanek olatutxoren bat edo aprobetxatu, edo norabidearekin gehiago asmatu, edo Erne Arraun Lagunakekin. Arraun ere hortxe da, Donosti Arraun Lagunak atzetik aurrera ikaragarrizko estropada egiten ari baita. Eta, barkatu zara, hor bitreneroak elkarren gainean daudela, Arraun eta San Juan. Esan behar nuen hemen itziarreguren daukagula, adi, pantaiari adi, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere, Arraun Lagunak ere, hor dabil banderaren borroka horretan, Bai, aldaketak egin ditugu bi aste hauetan, eta ikusten denez oso aldaketa onak izan dira. Zeibili zarete, bi aste hauetan atxeden hartu duzue, probak egiten, kontaidazu? Bai, ikusita nola ginoazen, beti ere hobetzeko puntu horrekin aldegulako, probak egin dira, eta aldaketa batzuk ondia, eta ikusten denez oso ondo San Juanen parean goaz, gaur abordatzea goaz. Eta ze eskainiko diguzue azken lau estropada hauetan? Kontxari begira, gure honenean pixka bat guendikan limatzen nahi geha, badaukagun margena hobetzeko eta hortxe gaude. Sorterik onena, Itzia. Bale, mila esker.
estropada harrigarria ikusten ari gara, Orio buruan eta 2 segundura San Juan eta Arraun Lagunak, ze piztualdia Donostiarrena Ibon. Ikeragarria eta abordatu hitza esan du, horre egurenek, Itziar egurenek, Arraun Lagunak eta San Juan elkarren gainean daude eta Orio orain ibili ditu gainerago, Arraun Lagunak eta San Juan. Bandera edonork irabazi dezake? Hiru hauen artean dago dudari gabe eta hirurak aukera garbiekin. Minutua pasatxo. Ondarribia 24 geratu da atzean, oso urruti. ¡Marca, equipo! ¡Marca! Bizi dato horrena dek, ¡Arriba! Hauxe da aukera, Orio Erne, San Juan irura eta Arraun bera ere argi, argi, olatu hauek ere, olatu hauek jotzeko modua izaten da eta, naiz eta trabez samar sartu. Orain ongi bukatu eta presarik ez du behar. Harrigarria, Orio pixka bat baborrera, ikusten ari garena, hauxe bai ez genuela espero. Hiru traineru ala jaina, argi San Juan orain. Begira San Juan. Segundo batean ditugu irura. Olatua. Bideo finizia erabili beharko dute gaur ere epaileek, Ibon. Azken olatuari nor jotzen dion eta olatua nori etortzen zaion. Ea ba, asmatu egin behar dago. Gainen dio Nabeta Agirrek. Ikaragarria doa. Eta orain bezagakoa igotzen jakitea, Igotzen jakitea, gehiegi presakatu gabe. Gora bai, baina ongi bukatu. Orio, segundutxo bat Orio, ea ba. Hoi pala, oraintxo hoi pala. Donostia Arraun Lagunak, garaipenerako leian sartuta buru belarri. Harrigarria. Ea ba. Arraun olatu, Orio eta Arraun olatuta ditugu. Olatuarekin. Arraun Lagunak olatuan. Hor dator olatu hartuta. Astu bilauren aginduta. Orain Oriok olatua begira. Begira orain Oriok olatua. Horri utxi jarri dio. Ikaragarria doa. Arraun Orio. Arraun ematen du. Ematen du Donostiarren zatela. Arraun Orio eta San Juan. Arraun Laguna. Non ibili da eta nolako lehen luzearen amaiera eta bigarren luze harrigarria egin duen Donostiako kuadrillak. Begira orain emakumeak garaipena ospatzen izugarria. Gaur Donostia Arraun Lagunakek lorturiko garaipena zoragarria izan da benetan. Hemen dator Hondarribia ikusten duzue momentuz 17 Arraun Lagunakek hori, 2 segundo San Juani eta hementxe da Hondarribia 17. Estropada zoragarria ikusi dugu, Ibon. Harrigarria, Arraunen goraka da, gaur Donostiako azte nagusiari, hor kainoika da emateko modu ezin hobea eta marka hori horrena, Esan digu eguren ordezkariak abordaia, festagiroko abordaia, eta hau izugarrizko lana, izugarrizko estropada atzetik aurrera, azen nolako garaipena Donostiarrentzat. Eta ez dakizue zelako irrifarrea daukan Itziar egurenek. Zorionak! Mila esker! Bueno, hau espero altzen dute. Aldaketako naziala, bai, baina esan dizu, abordatza ginoa zen da gaur lortu dugu. Eta zuk zer uste duzu, nola egongo dira orain neskak Rontzi barruan ospatzen ari diala? Gure neskak zoratzen, merezi dute, lan handia egiten ari dialako, Donostiko Arraunangatik kriston lan pila egiten nahi dira, eta hau da behartzuena, bandera bat irabazi, eta gaur Donostia joan, eta astindu hor pirata guztien aurrean, zebean beste trainera bat atera dugu, ezkile kapitaina lurreratzeko, handauzkagu gure gaztetxoak, veteranoak eta dena, eta zango da zoragarria, mundiala. Gozatu, zoriona! Mila esker. Bai, eta gaurkoari begira honek bere eragina du, ia erabakita uzten duelako bekaldekoa, hau da, 3 puntu sartu dizkio Hondarribiri. Hori alde batetik eta bestetik, datozen estropadei begira, Kontxako estropadari begira eta bar, honek nolako indarra emango dion Donostia Arraun Lagunak. Eta bai horixe. Hor bestea San Juanek irabazi ez duen egun bakarrean, bigarren ez, 3. Eta Orio San Juani ligan hartu dion egun bakarrean, bandera eraman ezin, marka gero, Hemen dauka Iñaki Arostegi, Orio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beno, ez dakit espero altzen duten beste gonbidatu hori gu Arraun alegia.
Bai, ben azkenen arraun demoraldi polita iten nahi da, eta gaur ere pidu. Lehenik eta behin zorionak eman arraun lagunak izugarrizko garaipena lortu dulako. Eta, bueno, gu penetan, egia esan, delegatu gunean pantalla juntzaizkigu ez dugu ikusi estropa, haitze genuen aurretik gindoa zela, baina usten dut azkeneko arraunek oso ondo aprobetxatu dula bukaeran, ez dekit, olatuaren horabideakin eta ondo asmatu du, gu berriz horruz pixka gaina etorri zaigu eta azkenean hartu dugu olatutxo bat, baina jungea, baina 17 zentesima eta gure bigarrengo postun jarraitzen dugu ez, bigarrengo betiko postu hortan, pena. Pena, eta izan ere Orio beti egonda borroka horretan, bandera lortzeko borrokan, baina, bueno, tira, 3 estropada gelditzen dira, zer eskainiko digugu Oriok? Bihar beste bat eta bihar ere gu iraztegatako geha, meira gaur. Pena da, lehenengo aldi San Juan irabaztia lortu dioula eta bandera irabaztia ez dugula lortu, baina, bueno, arraunek erakutsi du, behak irabazteko gai dela, bere zorionak eman behaiei, eta guk ez dugu, etxiko, burrukan jarraituko dugu, eta oraindik bihar beste estropada, turrengo azten Zarauzkoak, gero Kontxa dator, eta nik usten dut oraindik estropada polita bizitzeko aukera izango dugula. Zorionak irabazlari eta zorionak zeuei ere bai. Eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Oriotarrek, Arostegi jaunak nola ez lege honez onartu eta zorion du Donostiaren garaipena eta markada gero. San Juan darren erreginen aurkari zuzena Orio izan da denboraldi osoan zehar eta gaur Orio gainditu du San Juan, baina arraun lagunak, Donostiako tainoak gainditu du Orio eta bandera irabazi du hemen Ondarroan. Zarden kirola, hauek denborak, azkenean 17 egunen hasiera batetan, baina orain 36 epaimaiko denborak. 10, 56, 27. Donostia arraun lagunak entzat, Oriorentzat, 36 egunen gehiago, San Juan 280 eta Hondarribia 37. Eta zelkapen nagusian, San Juanek 42, Oriok 33, Donostia arraun lagunakek 21 eta Hondarribiak 14. Eta azken protagonista ekarriko dizuegu, Aitor Ugarte, beno, gaur arratsalde hon, Bai, eskerrik asko. 3. Ez dakit espero altzen duten alako toki bat. Gauzak orain arte nola joan diren ikusita, ezta? Gonbidatu berri bat eduki dugu hemen banderan eta egia esan poza ematen du, ezta? Zeratik, hombre, guretzako dena irabazteakin, dena nahi dugu dena irabazte, baina horlako estropak afizio egiten dute eta egia esan pantailetan ere daturik gabe egon geha, estropada nahiko, ni seguro nago baina okerre pasatu azkeniko alot datuik, eta azkenean oso polita da, ez da horrelako amaiera bat, eta gaina hori, favoritotzat jartzen diguten, eta kenduta favorito hori, bigarren postu hori lortze dutenak, eta arraun, mila zorionak du. Koltsoi ederra daukazue alandabe sailkapen nagusian, baina egia da, saltza honek beste bizitasun bat ematen diola estropadari. Noski, azkenean ligari begira ere, maiota ere hortxe dakagu, ez da, oso esatezuna, koltsoi nahiko handia da, baina begia da, egia zan, eske arraunlaiak ere nahikoz merezi dute, dena mereziko lukete, egia esan banderan bat, sakrifizioa eta esfortzua denena berdina da urte guztien zehar, eta dena mereziko beharko lukete mintza bandera bat urtean. Eskerrik asko, gozatu! Mila esker. Hemen datoz Donostiarrak poliki bandera jasotzera, momentu harrigarria izango da hau Donostiako ordezkari hauentzat, eta badirudi hala ere lehenik eta bengoz presaka etorri dira, baina protokoloa jarraitu egin behar da. San Juanek hartu behar du lehenengoz lideraren elastikoa, eta gero gaurko garaileak bandera. Normala da, ez? Barruan duzun egonezin hori eta poza eta eta eskakintasuna lehen bizikoa dutelako, eta lehen Mikel Itziarregurenek aldaketak aipatu dizkigu, gaur orain pixka bat aztertuta, eskifaia, estriborra, ekain Iriartek urte osoan ibili duena, eta aldaketa batez ere, baborrankean etorri da. Jone Urbietak, zate baterako azkeneko estropadak erreferentzia bat hartuta, Amaiak 6 milo ibili duanketik 3. tostara pasadu, eta Jone Urbieta baborrankean jarri du, eta bestea nire Iriastortza 5. gora ekarri. Hortik Itziarregurenek aipatutako aldaketa horiek. Badoaz, lideraren maiota jasotzera, Euskotren Liga dugu emakumeentzat demoraldi honetan 14 estropadarekin eta gaurkoa 11. izan da begira non etorri den ustegabekoa. Donostia arraun lagunaken garaipena eta San Juan 3. Orain 42 punturekin da lidertzan San Juan, Nerea Perezek elastikoa,
lidertza hortxe da, oso sendoa da. 10 puntuko errentarekin hasi dira, orain bat handi hori jok, 9 puntukoa da. San Juan darren errenta, 3 estropada falta dira, beraz pausu handia, baina zer diren gauzak? Gaur etorri dira matematikoki aukera batekin garaipena eramateko, eta gaurko egunez 3. Postuarekin amaitu dute. Eta batelerek erakutsi dute, liga osoan zehar eta azken urteetako ibilbidea aztertuta, talde oso fidagarria dela, baina gaur bi aurretik, eta horrek, burukumin pixka bat pentsatzen dut, eraingo dila, eta bestetik gaur galtzailearen arantza oriotarrek eramango dute, eta segi egin behar, eta hemendik animo horrela lanean jarraitu zero, etorriko zaio, bai. Hortxe dira, banderak oso hurbil izan dituzte. 10 palada faltan aurretik ziren. Hortxe dira. Orain bai, Donostia Arraun Lagunak, hortxe Lugainen traineru historikoarekin gainera, badoaz banderaren bila. Eta gaur nola ez Donostiako festa bikoitza izango da. Gidoi perfektua. Kuadrilla horentzat. Festa bikoitza. Itziare guren aurreratu du, hemen aborda iragatoz, bai, begira. Nahiko larri bine dira, une batean. Bata bestearen gainean, graziak ez da ezer gertatu, eta epeliare sartu da, eta ondo, lortatik egiten garbi. Zenbat jende hemen, bai kai aldetik estropada jarraitzen, eta baita ere Arrigorri Hondartzan, leku guztia dira, eta onak, baita Hondarru eta Mutrikuren arteko pasealeku eder horretatik ere ikusten ditugu sale batzuk, estropada bestaldetik jarraitzen, eta ederra benetan gaur, Donostia Arraun Lagunakek lorturiko garaipena Euskotren Liga 2018ko 11. jardunaldia. Egira, ze poza. Txapela eta bandera dotorea. Oso dotorea. Elegantea. Ondarruko kolorekin. Ondarruko kolorekin Donostiara eramango dutela. Hortxe, bandera. Horra. Astintzen. Andrea Astudillo. Zorionak, Donostia Arraun Lagunak, historiarako garaipena dutea. Luze bikaina egin dute, bigarrena. Olatu oso ondo aprobetxatu. Halaxe da. Atzetik aurrerako estropada lehenengo luzean, 6 segunduko atzerapenarekin ibili dira une batez, eta gero poliki-poliki hurbildu egin dira, eta poparian zalantzari gabe, egan egiten etorri dira. Pentsa, behitu, bigarren luze horretan, Donostia Arraun Lagunak hori 6 segundu atera dizkio, San Juani 8, eta Hondarribiari 33. Orantxe ikusi nahi ditugu Donostiarrak Arraunak goian dituztela, eta berehala errepasatuko ditugu gaurko irudirik onentsuena. Hementxe, Arraunak altxatzen dituzten, eta badoaz, zeremoniarekin kumplitzera, Donostiarrak. Eta nola ez da zorionak parte hartu. Bigarren luzean, hori, 8 kentzea, beste kalea, hori lehenbiziko kalea, baina San Juan ondoan zuen, Bateleri 6 segundoak kentzeko, ondoko kaletik asko egin behar. Aldendu dira, agintarien ontzitik, eta orantxe Arraunak altxatzeko, pronto dira Donostiarra. Patroiak agindu ematen duenean. Zorionak, Donostia Arraun Lagunak, garaipene handia gaur Ondarroko uretan lortu dutena. Eta orain, berehala, estropadako irudirik onentsuenak eskainiko dizkizuegu, gogoratu zelkapena, San Juan lider 42rekin, 33 horiok, Arraun Lagunakek 21, eta gaur lehen bandera Hondarribiak 14. Euskolabel Liga.